Aurreko belaunaldiei esker honez. Bai, gu gara. Historiaren paragrafo batetik besterako zuriunea. Gu gara, halako ahaleginetik sortutako ikastolen jolastokietan, pipak gaztelaniaz jaten zituen belaunaldi hori. Gu, dena aukeran jaso eta jasotakoarekin ezer egin ez omen dugunak. Gu gara zuen diskurtsoen gorputzak, eredu berrien bila estropezuka gabiltzanak. Eta hala ere, sortzen eta asmatzen ari garenak, ematen ezpadu ere. Ez tokamairurik sortu ezpadugu ere. Barkamena eskatuz bezala gabiltzagu, elizak usten hasi zineten ondorengoak. Hemen baikabiltza gure erru eta damuekin. Ez dugu aholkurik nahi. Zuek dena eman zenuten, dena egin zenuten. Eta orain, zer daukagu egiteko, zer emateko? Zuek ere pasa zaretela hemendik diozue. Ez da egia ordea. Gu gauden hemen eta orain hauetatik, gu baino ez gara pasako. Eta asko daukagu zuei eskertzeko, dena. Baina ez dugu zorrik sentitu nahi. Ez kargatu zuen bete gabeko ametsak gure bizkarretan. Beñat Gaztelumendi, Irutxuloko hitza 2018. Hau badabilda, Durangoko azokaren bueltako podcasta. Gaurkoan, kultur transmisioaren inguruan hausnartzeko 3 lagun ekarri ditugu. Beñat Rodrigo musikari iruindarra, Kiliki Fresko gixera ezaguna, Chill Mafia taldeko abeslaria eta taldeko aurpegirik ezagunenetako bat da. Iratxe Erretolaza Donostiarrak ikerketa eta hezkuntza uztartu izan ditu. UEUko kidea da eta azken urteetan besteak beste kultur transmisioaren gaiak presentzia handia izan du bere jardunean. Kike Amonarriz soziolinguista eta divulgatzaile tolosarra da. Euskararen eta euskal kulturaren transmisioaren aldeko hainbat proiektutan ikus dezakegu. Ezaguna da besteak beste gai honen bueltan urteetan zehar telebistan egin dituen ekarpenengatik. Eta naba oso honetan gidari eta bidelagun ametsaran guren. Beñat Iratxekike eskerrik asko gonbitea onartzeagatik eta ongi etorri. Iratxe zurekin hasiko naiz pixka transmisio hitzaren bueltan. Azken urteetan eta euskal kulturaz ari garela, transmisioa hitza entzun dugun aldiro, beti dago kezka tonu bat horren atzean. Ez dakit transmisioa diogunean zertaz ari garen, eta zein den horren bueltan dagoen kezka. Kaixo, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta egia da, transmisio eta kezkaren arteko elkartze hori entzuten dugula asko azken aldian, eta gustatu zaite Beñat Gaztelumendiren testu hori irakurri izana, egia delako azken urteotan transmisioa entzun, eta askotan ulertzen dela edo badagoela susmo bat transmisio hori ulertzen dugula norabide bakarreko modura. Eta egia da, bada horretarako arrazoirik urte askotan da 20. mendetik datorren kultura batek ere transmisioa ulertzen zuelako norabide bakarrekoa, ez? Testu horretan agertzen da belaunaldi batetik besterako transmisiora bezala. Baina egia da, transmisioa niretzat eta guretzat eta euskal kulturaren transmisioan den lantalde hortan ari garen ontzat eta hezkuntzan honen inguruan ere pentsatzen ari den jendearentzat transmisioa zerbait baldin bada da gizarteratze prozesuak eta sozializatze prozesuak kulturan, ez? Eta sozializatze prozesu horiek alabehar, ez? Eta, oso ideologikoa da hori, eta agian norbaitentzat izan behar dute norabide bakarreko, baina printzipioz, ez? Izan behar dute norabide askotarikoak, izan behar dute iraganaren berri ematea gaur eguneko ikuspegitik, gaur eguneko begiradatik, beraz seguraski Beñatek, Kikek eta hirurok iraganari begiratzeko 3 modu oso ezberdin ditugu, zorionez, diot, eta da iraganari begiratzea bada transmisio eta bada gizarteratze prozesu horren parte, baina bada ere gaur egun egiten dena zirkuituan jartzea. Guretzat transmisioa ere bada hori, ez? Esaten dugunean eten badagoela, ez gara ari bakarrik egin den horren berri guk geu gaur egungo begiradatik elkarri horren berri emateko zirkuituak gutxi ditugula. Bada ere, garaikidean sortu den hori, nolabait elkarren berri emateko zirkuitu gutxi ditugula. Egia da, transmisioa beti ideologikoa da.
Ez dago transmisiorik begirada ideologikorik gabe. Eta guke aipatzen dugunean, edo nik neuk aipatzen dudanean, kezka bat badagoela, transmisiorik ez dagoelako, batez ere orokorrean, iruditzen zai gaur egun badaudela transmisiorako zirkuitu jakin batzuk, baina ez dagoela, oso dagoela kulturzare balin bazara eta bila joaten bazara horren bila balin bazoaz, badaude zirkuituak, baina ez dago transmisio sare orokortu bat nahi dunak hori jaso dezan. Eta honekin aipatu nahi dut, zergatik aipatzen denean etenaren kezka, eta askotan beste diskurtso batzuekin, nolabait gurutzatzen direlako, jende askok uste du, nik esaten balin badut kezka bat kulturaren transmisioan, eta eten badagoela, gazteen begiradatik ari naizela, baina ez naizari inolaz ere hortik, Ze nik galdetzen dudanean ikasle talde batean, edo galdetzen dudanean irakasle talde batean, ze nik sumatu dudanean, diodanean azken urteotan, da azken 10 urteotan, berezik ikastatuta nagoela kultur transmisioarekin, ez da gazteengan ikusten dudalako bereziki badagoela utxune bat ez doana ikusten nire belaunaldiongan, edo ni baino zarragoak diren horiengan, ez? Orduan, iruditzen zait, zerbait belaunaldi artekoagoa den zerbait dela, eta horrek dakarrela zirkuituak sortzeko aukera gutxiago izatea. Adibidez, irakurle taldeetan askotan etortzen zait, erretiroatua den jendea, ez duena bere garaian hezkuntzaren bitartez kulturan formatzeko aukerarik izan, eta gaur egun ez duena horretarako zirkuiturik ere. Hori ere transmisioa da, ez? Orduan, nik uste dut transmisioa hitz egiterakoan, zabaldu behar dugula begirada, eta kontuan hartu behar dugula transmisioa norabide askotarikoa dela, eta gero ideologikoa dela. Eta ederren alitzatekela Euskal Herrian bertan, egotea Euskal kulturaren transmisio bide ugari, elkarren artean ere tentsioan daudenak. Egon daitezkelako ikuspegi. Nik somatzen duna da, tentsio hori ez dagoela. Eta orduan ez dago, kultur eztabaida, ez dago, hori dena kultur bizi baten seinale, ez? Honen arira, aipatzen zenuen pixka bat norabide bakarreko afera ez dela, eta nik transmisio hitza entzuterakoan, eta jende bat etortzen baldin bazit burura, kik ez zara horietako bat, izan idatzizunagatik, izan hizkuntza ohituren bueltan edo euskararen bueltan helarazi diguzunagatik, edo miluze gatik ere. Uste dut, edo nik irudikatzen zitut beti emateko prest, baina baita jasotzeko prest, entzuteko prest. Ez dakit nik uste duzun zuk zure burua, gai honi dagokionez? Wow, ezakit, Iratxek aipatzen zuenaren aritik, behar badagolako transmisioan, hizkuntzaren inguruan, transmisioa eta sozializazioa. Pixa barizten ditugula, eta nola transmisioa bada vertikalagoa, intergenerazionalagoa, eta sozializazioa gehiago da, norabide askotarikoa, ez? Segia da, transmisioarekiko kezka, gure kulturak eta gure hizkuntza bizira hundu transmisioarekiko kezka etengabearekin, etxeparetik hasita, ez? Eta beti dago, katea ez daeten, ez? Katea ez daeten. Eta katea ez daeten angustia horrekin bizi izan du gara, ez? Eta hori bada, belauneko transmisio batez ere hizkuntzarena eta kulturarena, ez? Baina guztiz ados hori da aspektu bat, eta gero da, hau oso multidimensionala da, ez? Eta alde horretatik niretzat ere beti izan da, jaso eta eman, eta bertziklatu, eta puskatu, eta berregin. Zegero badago irudi bat, transmisioa dela, zuk daukazu gauza bat, eta gauza hori ematen duzut, jaso duzun bezala. Eta uste dut, guk daukagun ikuspegia guztiz kontrakoa dela. Eta horregatik batzutan, esaten dut, transmisioa edo sozializazioa ez da bakarrik edukiak. Ze batzutan etortzen zegu edukiak. Jakin behar dute hau. Eta uste dut hori baino sakonagoa dela. Eta da batez ere transmititu beharko genukena direla jarrera batzuk. Direla emozio batzuk, ideologia da, ezken batian, eta direla balore batzuk, ez? Eta hoien arabera, zuk eraikitzen duzun ondarearekin, zure kulturgintza, nola baita esateko, ez? Horretarako egia da, transmisio bat ere behar dela. Zuk ez baduzu, nik ez dakit, etxean egokitu zaidalako, aita etxetik da, euskalduna, baina ama ez, eta amak frankismo bete kalean ikasi zuen. Eta zo,
transmisio guztiz modu diferenteak. Batek etxetik jaso zuen, eta beste kalean. Familia erdalduna, ingurun erdalduna, baina kalean euskaraz egiten zen. Bueno, ingurun erdalduna, frankismo garaikoa, baina ez kalekoa, herri txiki batekoa. Orduan, guzti hori da, uste dut hor, zer funtzionatzu, gaur egun zer da transmititu beharko genukena. Nik, azteko esango nuke, kulturaekiko maitasuna, motivazioa eta interesa. Hori transmititzen dugun, neurrian, urrengo belaunaldiari, gure belaunaldiari, baina baita, zenbait kasutan, aurreko belaunaldiari, ere? Orduan, hor daukaula, eta ni, alde horretatik, Gaztelumenderen testua etzait gehiagi gustatu. Zengo izuet. Egin dit, krak egin dit. Aitortu dut, zati batzuk irakurritu dala bakarrik, Bai, nik pixka gehiago ere bai, eta krak egin dit, ez? Eta, utzegin dugu, ezer ez omen dugu egin, barkamena eskatu, eta ez naiz identifikatu, hor azaltzen diren sentimenduken. Behar badak gure belaunaldiak hori transmititu du, eta orduan oso gaizki egin dugu. Baina ez dakit, ez naiz identifikatu horrekin. Ni justu oso bestera batera bizi izan dut hori, askoz ere belaunaldien arteko elkarlana, kooperazioa, egin ditugun programetan, euskara taldetan, sentitut, askoz ere interrelazio gehiago. Sumatu dut, eta hor bai hon daiteke, guk aurkitu genduela terreno bat utza. Frankismoaren bukaeran, terreno bat utza. Eta hor, bai, sortu ziren erakundeak, baina gero gauza asko sortu dituzu, Eta ez dizuet inoi behiratzen. Bai, pixkat hortik, galdera hori da bainaten dako, bainat, iratxiketakik aipatu dute, ez dela norabide bakarrekoa transmisioarena, baina, bai, eta nik zure belaunaldi kide gisa, esan dezaket, ez zuri galdetuko izut nire apota baino lehenago, ez dakitzuk motxila hori zinditu duzun noiz bait, ardura bat, edo zama bat, edo aurpegiratze bat. Aurreko generazioetatik diozu. Bai. Ez sobera, eta egia esan nik uste horrek mesede egin didala, transmisio horren parte izateko edo izan banaiz. Nola bait, ez dakit, presio gehiegi da kultura hitzlarritan ulertzea edo, asko zera naturalagoan sentitzen dut, eta egiten dut. Eta agian zuk ez baduzu beinaten artikula hola sentitu, agian zuk ez dituzu holako reprotxeak egin. Baina, horrek... Ez daukaz gogoan behintzat, eta damutuko nizateke. Baina nik uste bai dagoela arrazoi puntu bat ontan generazio bati begira eta generazio bati eskatzen zaion mobidei begira, ez dakit. Zuk egin ez duzunik, ez duk erran nahi hola gertatzen ez denik. Eta ez dakit, nola bait, batzutan dago, behar bat izango balitz bezala, hori, talka bat, baino, ez dakit, ez nago osa ongi neure burua azaltzen ari, Ez dakit. Bale, haber horrengo galderek laguntza izuten. Baliatuko dutkik ezuk bota duzun gauza bat, eta esan duzu, transmisioa bere horretan ez direla edukiak bakarrik, ez? Baizik eta jarrera bat gehiago... Bai, jarrera batera izan daitekela. Eta honen arira, nahi zuet kontatu anekdota bat, zure lagun baten abinat, eta da, duela... Zelagun gero. Aipatuko dutela zei. Duela pare bat urte edo 3 edo 4, ja ez dakit, igual pandemia izanen zen, Katakraken egon ziren kontzertu batzuk hor goiko aretoan, zuek jo zenuten, gainera zuen lehenengo kontzertutako bat zen, edo, kasi hasi berri. Eta gogoan dut, kontzertuan eman ondotik, lagun batek ametsazen arezek galdera batzuk botatzen zituela. Eta zuei egin zizuen galdera horietako bat justu izan zen, sarri Euskal Herrira itzuli zelarik eta testuinguru hortan. Eta ametxek egin zizuen galdera horietako bat izan zen. Gaur egun sarri berriz piratuko balitz bafle baten barruan, ze kanta entzunen itzateke bafle egitatik. Eta
Julen Goldarazenak, Flako Fonkik, Txilmafiako beste kide batek, esan zuen, nor da sarri? Bum, kriston isiltasuna. Edo bintzen nire buruan, sentu nuen hor, ezin nuen ulertu. Eta zentzu hortan igual, nire aurreko belaunaldiaren posiziotik edo nola da posible, honek eziakitean orden sarri, beste norbait ez dakit baina sarri, ez? Eta geratu nintzen horrekin tematua. Eta gerora Julenek erakutsi dit edo eman dit lezio bat, gaur egun, pues duela astebete egonda Euskal Herria Irratian, euskaraz kantatu diren joten inguruan hizketan. Edo atera berri duzuen diskontan, egin du Gontzal Mendibilen bertsio bat, edo berarekin hitz egiten dudan aldiro, ari zait erakusten, pues hau egiten, edo hau, ametxentzun hau begira ze guai, hau igual interesatuko zaizu. Persona bat, momentu hontan, ez dakit, transmisio lanak egiten ari dena bete-betean. Eta horrekin lotuta pixkat nahi zuet fokoaz galdetu, ez? Ez da inbeste, etzen egin importantea, Julenek momentu hortan, sarri nortzen jakitea, baizik eta berak bere proiektuarekin zuen motivaziotik eta abiatuta, bapatean, 2-3 urte geroago, iristen dela, ez dakit, igual, ez toka Mairuren inguruan, beste inor baino gehiago ez, baina bueno, bere inguruko beste jende asko, baino gehiago jakitera. Orduan, nago, pixka bat, hortan, ez? Ez ote den askotan jartzen fokoa, jakin marten orden laboa, eta orden hau, eta orden, edo ez, edo alderantzizko izan daiteke bidea, ez? Bai, nik hor irurok bada gatozela seguraski ez da inbeste izen, izen pila bat, edo ezagutzak ez du zertan izan autore eskaxa bat, edo egile kaxa bat, edo kulturgile kaxa bat. Nik beti esaten du, niretzako transmisio badela kultura esperientziak bizitzeko espazioak sortzea. Eta kultura esperientzia hori, gainera nolakoa eta zeinena izan behar duen, oso eztabaidagarria izan daiteke. Ez kontuak, euskal kultura zari garela, kultura esperientzia hori izan dadila euskaraz. Euskal kulturan ardaztua, ez, zentzu hortan. Baina, lehen esan duan bezala, iruditzen zait, oso euskal kulturaren zoritxarrez ez ditugula eginak eta ez ditugula hain ondo diseinatuak eta ez dugula gure kulturaren historiak eta narrazioak hain ondo osatuak. Hori egia da, baina printzipioz beharko genuke izan gure kulturaren narrazio ugari eta horietakorik batean agian sarri handia egon daiteke eta beste batean agian sarri handiak izan dezake lekua, baina bigarren edo hirugarren maila batean. Ez da, orduan bai iruditzen zait batetik ez daukagula eginda narrazio ugari eta gero askotan horre ere badagoela kulturi aurreiritziaren gaia gutxitan aipatzen dugula, ze transmititu hori bai transmititzen ditugula, kultura aurreiritzi pila bat euskal kulturaren inguruan, eta hor bai adinak ez duela lekurik. Nik hori, irakasle informazioan lan egiten du alako, orduan horregatez naizari gaztei buruz. Eta batzuk izan badira euskara eta literaturako irakasleak, beste batzuk dira, beste esparru batzuetakoak. Eta ez dira guztiak, baina diot olako kasuak ditugu. Baina olako kasuak baldin baditugu, printzipioz, euskaltzale eta euskara irakasle direnen artean, orain aipatuko dituan kultur aurreiritzi batzuk, egon badaude marmarrean gizartean. Euskal musika estilo bat eta bakarrekoa da. Berdin duze garaitakoa, baina bakoitzan bat eta osetezu, Jesus, badokerazoaz eta esan ditu. Ez, baina hori beste bat bada uidena da oso serioa. Seriotasunaren hori, ideia zarkituak daude. Badaude alako, baina hori egindarik eta bat saidazu horri batean zer lotzen duzu euskal kultura. Hori eta bestela oso folkloreari loturiko ideiak. Zer da euskal kultura eta ekarri eremu batzuk jaiari lotuak, euskal jaia esan dezagun jaiari lotuak, eta beste batzuk oso infantilizazioari lotuak. Hori dira, infantilizazioarena, nik hori ere entzunion askotan oiera aralazari horri buruz hitz egiten, da dantzari buruz esaten zuen, ikastetxe batera noa, eta lehen hezkuntzako irakasleek dantza egiten dute euskal dantza. Bigarren hezkuntzara balimanda irakasleek ez dute dantzatu nahi. Ez nola, batzutan, berdin du euskal kulturako eremu asko oso infantilizazioarekin lotzen ari garen aurreiritzietan ez diote realki ala denik. Baina aurreiritzia dira, marmarrean dago, infantilizatze
orokortu bat. Halako marmarrek, da transmisio lana badirenak, marmarren bitartez eraikitzen direnak, ez dute laguntzen interesa pizten, jakimina pizten da barrez. Orduan, iruditzen zait niretzat transmisio bada kultura esperientzietan eginikoa, eta Julenek azkenean hori egin du bera kultura esperientzia bat bizi euskeraz, eta gero bilatu iraganean, gero horre sortu dio jakinmin bat, arakatzeko iraganean zer dagoen euskeraz sortua, harentzat interesgarri, eta hortik sortu ditu bere adarrak. Niretzat hori da, ez jarrera horiek sortzea da transmisioa. Claro, eta oso diferentea da horra heltzea zure kabuz, ez dakit zerren inguruko interesa duzulako, edo pues hori zerrenda bat pasatzen horbaitek, eta bale, izenak dakizit, eta honekin zer. Hori pasatzen askotan. Zuek ze diozue? Bai, daukaten impresioa da, bueno, bat bada, eta lehen belaunaldiekin esan duguna, nik entzuten dula, baina hori ez aldakizu, gurasoak esan da, eta guen alabek esatea, baina hori ez aldakizu. Orduan, beti dago, belaunaldi bakoitza dauka bere ezagutza esparrua, ez? Gero ze gertatzen da, ikastetxetan irakaslek daukate bere ezagutza esparrua, demagun balin badia gainera 50 urteren buelta horretakoak, eta gaztek daukate beren ezagutza esparrua. Eta interesak ere hor, bueno, batzuetan konta jarriak dira, ez? Euskara Abenturakoi. Euskara Abenturakoi ikaslei, eta haiek euskara irakasteko metodologia, eta gehienak esatze ziren erreferentzia gerturik ez zutelako. Eta referentzia gertuak, zaretezuek eta zuen belaunaldikoak. Eta batek esatze zian. Mikel Laboa norden jakitea ondo dago, baina aspaldi hiltzen. Esan ez bezala, ondo dago, baina maizkia zu ere. Eta beti jartzen dizkiet horrela irakaslei, diapo batzuk, eta batzuetan zuek azaltze zarete, eta zuen belaunaldiko beste batzuk, pues, ningra azaltzen da, eta leo behiri jartzen da, gainera intentzionalidade zuzenarekin, eta ez erantzun, baina zuek 5 hauetatik, 2 behintzat ez badituzu ezagutzen, etxeko lana dauzkazue. Osea, hori ezagutzari dagokionez, ez? Ezagutzak. Eta hori, baina ezagutza ez, ezagutzeagatik ez izena jakiteagatik. Baizik eta horrekin, gertuko emozioak ere landu ditzakezulako. Euskal kultura ere iraganarekin, baina gaur egungo produzioarekin lotzen duzulako, eta uste dut hori guztia uztartu behar dugula. Eta hori dala, baina eskoletan, etxeetan, komunikabideetan, herrietan antolatzen diren ekitaldietan, uste dut, hor fokoak hor jarri beharko genituzkela, ez? Eta ero normala da, pues batzuk ez ezautzea, pues nere belaunaldiko jendeak gaur egungo produzioa ez ezautzea, pues normala, eta gaurko gazteek ez ezautzea, gure garaikoa, pues hori normala da, ez? Eta hori da, eta behar bada hortan arrazoi puntu bat emango diot gaztelo menderi eta bainati ere bai, eta da, bada esaldi bat beti azaltzen dena, ez? Eske guengo gazteek, ez? Hori da? Eta zu galdetzen bali mazu, zer nun jarri behar ditugu indarrak herri honetan euskara bultzatzeko, audientzia baldin bada 40 gorakua, beti azalduko da gazteak. Baina, gazteekin hitzeiten bali duzu, gure inguruetan behintzat, esaten dutena nola lortu helduek euskara gehiago egitea. Zogartzen dira helduek euskara gutxiago egiten dutela orduan, bueno, hoiek hor daude, baina bada historian hemendik 4 belaunaldietara, ez gara egongo, baina seguro, orduko gazteak ere esatu dut, eske zarra hauek, eta zarrek eske guengo gazte hauek. Hori ere, hori transmitituko da. Bai, tentxoiek kultur biziaren parte dira, bai, hori ona da. Bai. Gara, eske, nola bait, ontan Julenekin zuena, osea, agian lehenengo golpean asko harritzen du, da nola, zer da euskal kultura, eta askotan guere erortzen gara hortan, bizio folklorizante batekin, ez, euskal kultura dela aurresku bat, Mikel Laboa, eta ez dakit, eta ETB-ko Bizpairu serie, baina Miruze bai, baina jo que se. Noski. Terdigunea. Hori. Baina agian ere da euskal kulturaren parte hori, jo que se, bi hilabetero bidalizatzen den bideo hau gazte honena esplikatzen duela baino batean geratu zen enterratuta. Edo movida hori, edo badirudi izan euskal kultura jakiteko, edo, jo que se, jakin bar duzula, zeetako asambleadan, eman zen ezakitzen bereizketa, eta agian
guretzat edo nire generaziorako garrantzitsuagoa da GKS ernai berizketa, kulturalki, ez dakit. Bai, honen... Dena ben, biak dira garrantzitsu edo kultura beraren parte, imaginatzen dut. Ez dakit, baina, no sé. Onaria badut galdera bat, eta da... Pizka bat hori, ez? Hori, zerrenda bat, garai bateko, ez dakit, idazlena, o musikariena, o... Ez dakit hortik ona sartzen alden autentizidadearen ez dakit arrakala den, baina azken urtetan bai badagola saiakera kontinuo bat, ez? Hau euskal kultura da, hau ez, hau bai, bada hor gogo bat edo behar bat, jende baten dako, oso argi usteko zer baden eta zer ez den. Eta garai bateko kulturgilei edo referentei etzai hori zalantzain jartzen, gaur egungo batzuei bai, ez? Eta izan daiteke adibide bat, txilmafiarena, ez? Ez, baina txilmafia bai bada, baina ez da, baina iruñekoak dira, baina gazteleraz batzutan, baina ez dut ezakizin musika, ez dakit hori bapatean orain zorroztu den, eta ez. Besterik gabe parametroak aldatu dira. Esan nahi dut, baina bueno, hori da, adibidez, hori da, esan nahi dut, euskal kulturaren inguruan dagoen eztabaida bakarra hori da pena. Esan nahi dut, euskal kulturaren inguruan, askoz eztabaida gehiago daude ari naiz mugatzen barkatu, badakitaste. Baina diodana da, eztabaida nagusi bada, zeintzu dira euskal kulturaren mugak. Izan ordez, eztabaida nagusi bihurtu ordez, ez dakit, gizartera aldaketaren ikuspegitik ze kultur eredu nahiko genuken, ideologiak eginen ikuspegitik, edo musikak kultur zaletzeko, beste kultur eztabaida batzuk, ez, edo forma kulturalen inguruko eztabaidak, ez? Eta azkenean, askoz gehiago eztabaidatzen dugu, euskal kultura definitzeko mugen inguruan, euskal kultura barruan dagoen pentsamendu, egiteko modu, eta alakoen inguruan. Nik horri ikusten diot muga. Egia da, normala dela euskal kulturaren mugen inguruko eztabaida. Normala da, baina beti egonda, esan nahi dut gitarra espainol bat agertu zenean, esan zan, gitarra espainola da, eta horrek ez du lekurik euskal kulturan. Baina hori da, kultura batek espazioak garatzen dituenean, eta eraldatzen dituenean, dagoen ez dakit, beste kulturetan ere gertatzen da ez. Dauden. Hori da, azken batean kultura bat zer den hitzarmen sozial bada. Eta hitzarmen sozial hori egiten da, momentu hortan kultura egiten duten horien artean dauden tentsio, adostasun, hori justu iruditzen zait zerbait ona. Ez mugen inguruan eztabaidak egotea, eta beste batek esatanik onaino eraman nahi dut oso ondo, eta beste batek, sokatira horiek onak dira. Nik pena dut, beste sokatira batzuk ez daudelako. Ez, hain justu, gizarte ereduen ingurukoa direnak, kultura edo musika ereduen ingurukoa direnak, gaitegien ingurukoa direnak, eta barrez. Eta hor adibidez iruditzen zait, narrazio gutxi dugunez gure kulturaren iraganaz, eta gure kulturaren iraganean egiteko modu ez, askotan esaten da, ez doka mairu ezagutu ala ez. Nik ez doka mairu ezagutu ala ez, edo Mikel Laboa, zeia ez doka mairu ez Mikel Laboa, neri askoz interesgarriagoa iruditzen zait, ez doka mairuren bueltan egon ziren egiteko modu kulturalen berri izatea. Zergatik, hoiek emango dizkigutelako pistak esateko, zirkuituak egituratzeko, honek balio izan zien aiei, agian balioko digu ala ez, baina, begirada kritiko batetik, baina egiteko moduak iruditzen zaizkit, eta egiteko modu komunitarioak ere iruditzen zaizkit interesgarriago, eta hoiek askoz gutxiago transmititzen ditugu, ez? Izen kateetan, ez kate hoiek, askotan ez dira egiteko moduen ingurukoak, ez bidea izen kateak, ez? Izen kate isolatuek inoiz ez dutenean kultura egin. Hemen denek egin dugu kultura beste batzuekin, ez? Orduan, iruditzen zait, eztabaida hoiek, eta beraz, hoiek ere sortzen dituztela imaginarioak. Eta imaginario hoiek egiten dutezuk bat egitea, ala ez horrekin, ez? Eta pixkat narrazio hoiek ez egiteak, eta pixkat, zuei askotan irakurri diztu delako, zuei biei, eta adibez, pixka nahi dut, aprobetxatuko dut, beti pentsatzen, hau itzagin nahiko nuke, beste leku batean, imaginatzen, baina zuekin, eta askotan adibez, entzun dizuet aurreko belaunaldien musikaz eta barrez, eta oso gogo eta interesgarriak, egiteko modu batzuk zaudela, edo letren inguruan, borroka eredu batzuen inguruoka, edo letra politizatuak eta barrez. Eta adibez, hor pentsatzen nuen, egia da, hor dagoen mantra horrek bada egia, hori gertatu da, baina egon dira zirkuito gehiago.
Baina egindura zirkuitu gehiago, guk, nire inez arduragoan, guk ez dugu egin, adibidez, nik 80ko hamarkadan, dute oso pertsona politizatua izan naiz beti, eta garai hartan ere, militante politiko bat nintzen. Eta hala ere, nire musika zirkuitua hori baino askoz zabalagoa zen. Ulertzen da, baina guk ez dugu asmatu hori transmititzen. Eta iruditzen zait asko, kanpo begirada batetik, edo begirada politiko batetik, ze iruditzen zait oso interesgarria beinatekin ez duen oharra, ez? Batzutan badirudik narrazio politikoek, eta narrazio politikoen arabera egiten ditugula narrazio kulturalak. Denok, Ulertzen ez degula asmatu narrazio kultural, ze kulturak baditu beste, ditu logika horiek, baina baditu beste batzuk ere. Eta baditu elkartzen diren guneak ere. Eta iruditzen zait gutxiago kontatu ditugula. Eta orduan gure iraganaren begirada batzutan estereotipatu ere guk geukearen ez, beraunaldia, Nik, zuek ez baduzu izan da guk ez dugulako kontatu. Ez naizari. Eta hori baina ez dakite, zuek konpartitzen duzuen badakat sentsazio hori ere. Nolabait kanpotik ere guri buruz ere esan behar dugun nahi gabe markatzen digutela. Eta orduan, ikuspegi politiko batzuk izan duten ezindarra ere kanpo begirada batetik, guk ere gure kultura nahi gabe, iraganean egon denean hori, eta beste mugako zirkuito pilo bat, ez dakit. Hori konpartitzeko. Nik iratzesan nuke, aipatu duzun ontaz, ez dakit, igual noizbait esan izan dut zerbait musikaren bueltane, baina nire kezka gehiago dela orokorragoa. Ez da bakarrik musikari lotua. Zama hori edo, ez dakit zama deitu, baina ardura bat aukeratzen alduana puntu batetaraino hartu ala ez, edo erabaki behar duana zenbat harri sartzen dituan motxila hortan. Ez dakit. Esan nuke, nire kasuan mintzat ez dela musikari bereziki lotua. Orokorragoa dela. Zer diozu bainat? Nire kasuan bai dela musikari lotua, baina irekin zabalduko dut gehiago. Zuk diozuna, agian guri bai heldu zaigula, ez dakit, gure belaunaldiari bai heldu zaigula negu gorriak edo oteiza demagun. Baina nolabait ez zaigu heldu negu gorriak edo oteizak zituen erreferenteak horraino heltzeko. Ta gaur egun ikusten dio da movida, eta nirik ezkatzen pixka bat, da nolabait sentitzen dudana, gure kultura honek, edo gure sentitzen duen kultura honek, kanpoko influentzia asko duela, baina ez diola era kontzientean begiratzen kanpoari, ez dakit nola azaldu. Nolabait ez dugula suficiente bilatzen erramintak kultura hori sortzeko euskal mundutik kanpoan, eta gure kaltera. Zenaiten nahiez infektatu edo eragiten gaitu. Ez dakit, nola esan. Zergatik uste duzu dela hori? Ez dela kanpotik zure iritza zein da? Kulturaren ulermen folkloriko horregatik batez ere. Nik uste. Zikinduko delako? Bai, ez dakit zikinduko delako edo ohitura kontu bat den, non sortu ditugun gure kultura babesteko egiturak, eta horiek sortuta zaila denik horietatik ateratzea. Ez dakit, musikan pentsatzen nabil, baina sortu dugu Durangoko azoka euskal musikari mesede bat egiteko, edo euskal literaturari musika bat mesede egiteko, baina kostatzen zaigu Durangoko azokan aurkezten ez den liburu bat irakurtzea, edo ez dakit. Berla da. Bai, ez dakit entzuten, eta ez dakit ondo kokatzen eizen, baina euskal kulturan egia da, ez gara asko, eta elkar ezagutzen dugu, badaude korronte politiko, sozial, kultural, nagusi batzuk, honi beti sentitu dut ere, hor egon direla, zentralidade horretan, produzioa handia, baina gero kanpoan, egon dala ere, berrikuntza, eta zuek ere bakoitza zuen aldetik egin dituzu zuen berrikuntzak, beste jende asko ere bai, eta horiek ere izan dutela bere bidea. Zailtasunekin, leku guztietan gertatzen den bezala, ez?
baina behar bada, ez dakit beste kultura batzuen aldean, ez dakit gurea konservadoreagoa den, ala irikiagoa den, ez dakizuk iratxe horre, ni impresio gaukat badagoela berrikuntza eta... Gau, ez dakit, kanpora begirako hori nola lantzen duzu. Hombre, dikotomia hori ez dut ustein zurruna izanen denik. Imaginatzen dut garaika eta, osea, ez dela insimplea kontserbadore edo... edo kontserbadore esan edo jarraipena ematea aurrekoari, gutxi gora bera, eta bide berriak zabaltzea, baino... Bai. Nik, uste dut, baduela arrazoi gauza batzutan agian, nik uste dut dela, segurazki ez dugula... Bueno, edo nik ez dut nahikoa denbora hartu, pentsatzeko, ze geure egiteko, ze gauzak egiten ditugu errexago geure, eta zeintzuk ez. Ze egia da, bai, irutzen zait, irekidura egon dela, ze aspaldi danik, esan nahi dut, justu, hori, musikaren historia egiten balin badugu, da dena, bueno, hori, lehen dute gitarra espainola, baina gauza bera, gero panka eta da, dena izan zan jasotakoa eta horre birkokaturikoa. Segurazki ez duguna da, eta iruditzen zait agian bainatena hortik jun daitekela ez, badagoela euskal kulturaren joera batzuk, jarrera batzuk, agian beste osagai batzuk sartzeko zailtasun gehiago dituztenak, adibidez, frivolidadiari loturik egon daitezken gauza batzuk. Ez dakit ez, gune batzutan adibidez, entzun diot kultur gehiago batzuei, ze zailtasun dagoen, egon daiteke momentu batean, ez, frivolidadearekin loturiko osagai batzuk sartzekoa, adibidez, ez, momentu batzutan. Iruditzen zait, ez dugula, badagoela kanpoko gauza asko egiten ditugula gaure, batzutan agian pentsatu gabe zertarako eta batzutan oso ondo pentsatuta, iruditzen zait, bi joera horiek daudela, baina batez ere, iruditzen zait, ez dugula pentsatu zergatik, agian, ez, sartzeko edo geure egiteko zailtasuna ditugun horiek zergatik ditugun, ez, jakiteko zer den mugitu behar duguna, baina ez dakit, agian hortik zijoan, baina zeniona edo. Ez dut ulertu frivolorena, ze zentzutan. Bueno, nik hori entzun diedalako batzuei, ez, adibidez, askotan, ez dakite, bada, bueno, gure artean eta kulturgile batzuei ere entzun diet, zergatik ez dago YouTubeen gauza euskaraz badaude gauzak, baina tamainan, izan da denon eskura dagoen zerbait, zergatik ez dago tamainan beste lekuetan amateurrago dauden bideogintza hori. Berdindu, ez dakit, beste leku askotan daude aurrentzako, gurasoek egindako txorakaria zentzurik serioenean eta onenean ari naiz, baina diot, txorakeriak zentzurik onenean, jende ez da YouTubeen jartzen, diot hori leku bat esatearren, ez? Eta horra adibidez, kulturgintzako sare batean batek esan zuen, claro, euskaldun bat, ez? Nola jarriko zera denek elkar ezagutzen dugun batean? Orduan batzutan, iruditzen zait ez dugula pentsatu ze zailtasun ditugun agian eremu batzuk hartzeko, eta pentsatzea zergatik, eta zer den, bueno, nolabait, baina ez dakite, hori zen adibide bat, Nik uste gehiago doala hortik, denok ezagutzen dugula elkar, dozin gauza txikik segituan duela kriston hoi hartzuna, eta ez dakit nola esan, pertsona publiko izatea, askoz ere errazagoa da, eta gauza bere pasatzen da kritikarekin ere, ez? Osea, askotan kritikatu izan da ere, kritika falta, bueno, pues gauza bera da, batean zure iritzia horre jartzen duzu, ez dakit non, eta zure bizilaguna etor daiteke zure kontrapixke bat. Denboraz pixkaldarri gabiltza, azken galdera plantatuko dizuet. Ja. Bai. Bai. Uste dut, badura zer ikusia iratxizuk lehen bota duzunarekin, transmisioa, ideologia bat ilotua da, beraz ez da transmisio bakarra. Ez dakit, momentu ontako transmisioaren, ez dakit, kezka horrek edo baduen zer ikusia egoera politikoarekin, batetik. Ez dakit bi galdera diren edo bakarra, bakarrean elkartezak edan dena. Eta horri lotuta, bada transmisioa ongi edo gaizki egiterik. Hau da, bada ongi eginiko transmisio bat eta gaizki eginikoa. Zerk ezin du egin transmisioa egin dela esan alizateko. Transmisioa gaizki, ne ustez da, transmisio fosilizatu bat. Azteko. Pentsatzea,
esango nuke alardeekin dagoen eztabaida, ne ustez da, transmisio fosilizatu bat. Hau da, ezin mugitu duen gauza bat. Hizkuntzarekin gauza bera, da? Esatea, hori ez da inoiz horrela, hizkuntzak evoluzionatzen dira, hizkuntzak garatzen dira, ezin dugu hitz egin duela mende terdi hemen hitz egiten zen bezala orduan, eta hori egin daiteke. Eta gero, egin daiteke, transmisio txar bada, pues hizkuntzari dagokionez, dakizuna ez transmititzea, hizkuntza ez transmititzea, edo itxura txarrak transmititzea, ez? Askotan kontatu duan anekdota txiki bat, eta zen umeak erderaz jolasian, eta ama euskaltzale bat altxatu zen, eta zentzien, umeak, euskera zein, eta umeak, gurasoetara ari gara jolasten, ordo, transmisio txar askoren eredua. Bai, osatzen da bizkat tradizioaren ulerkera okerra ere. Ez? Bai, tradizioa ez, nolai dinamikoa ez den zerbait modura ulertzea, eta hori da. tradizioa ere hitzarmen sozial bada. Orduan adostu behar du. Dabilenak erabakitzen du zertan nola izan behar duen, ez? Eta dabilenak erabakitzen badu aldatzea, bai. Baina zer diozu? Ados. Ez da diotu ez. Ados. Bale, bukatzeko eskatuko dizuet Durangon izanen dugun zuzeneko atalerako galdera bat, edo bi, edo pixkat hemen ez dakit, zerbait geratu baldin bada erantzun gabe, bueno, gauza asko geratu dira, baina ze nahi diezue, ze galdera nahi diezue utzi Durangon izanen ditugun gonbidatuei? Aparatxe. Ea haientzat Durango transmisiorako gune den, ze bueno, ez dugu horretaz hitz egin, baina izan ziteken galdera bat. Eta transmisiorako gune bada, ze zentzutan da. Ze zentzutan da transmisio txar. Bale, ados, zuek? Giritzen kriston galdera hona, bai. Niri ere bai. Bale, hemen txutziko dugu eskerrik asko, ze gustora. Segituko dugu beste batean. Eskerrik asko zuei, deitzeagatik, eta... Bai, ongi segi.